Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri, Gameraunziaren laugarren denboraldiko eta hirugarren atalera. Guztira, 82. Atala da gaurkoa, ez zuzen ere. Eta, dano dakizun bezala, astero egiten dugu Gameraunziaren Twitch kanalean egiten dugu irratsaioa, astelenetan arratsaldeko 5:00 aurrera. Eta horrez gain, larun batero, iluntzeko 8:00 naiz erratia, larun batero zuarkatu igandero, naiz erratian entzun gaitzezkezuete, iluntzeko 8:00 aurrera. Ez baukazute aukera bietan entzuteko, baita ero, osteunetan 8:00 Bargarako txapa erratian daukazute entzuteko. Eta zuzenean 3:00 ezin badezute, beti izango zute aukera, podcast formatuan entzuteko, zuen gustuko plataformetan, ez? iVoox, Pirtue, YouTube, Spotify eta beste hainbeste. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko gamerauntzia.eus webgunea daukazute, eta ero baita ere gure Telegram taldea, Gamerauntzia izena duna, hor bideojokoatik eta gauzazkoatik jardun hitz egiten. Eta, ni Aritxo Derrozola naiz, aste honetan ere, zoritxarrez aste honetan ere Damianeki ez izango dugu agertu, baina agertu dena aurreko astean bezala, Landerrun zueta. Arratsaldeon, Lander. Haupa, bai, arratsaldeon. Ia, Damian urrengo astetik aurrera seguro agertuko dela, osea que bere zen gauz berton. Bai. Aurkezpen lanak eta hitzeko, lan ez betiko lez, baina, gaurko ze gubizo batera. Bai, hori data. Eta, albiste bastante dauzkau, eta Lander ez da irutzen zaizu nazte magea. Bai, perfecto, neurrira. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Atxokoa egun nahiko bereziz izan bideojoku zalientzat, zehazki, segurunik, Nintendo zalientzat, ze martxoak 10 egune da, hau da Mario egune. Eta, itur ginen bideojoku gogoratzeko eta ospatzeko egune izaten da normalien, Nintendok mesuren bat edo beste zabaltzen dugu zare sozialetan, saliek zelanez, bideo piloa, irudi piloa partekatzen ibiltzen dira. Baina urtengoan bai izan behar da, ekimen berezize prestatu da bela ustekabien Nintendokoak, ezta? Shigeru Miyamoto Marion sortzaileek bideo berezi bat zabaldu zuen, enean dizen kate ofizialetatik, hainbat iragarpen desberdin egiteko, ez? Esan oso bideo luzi izen, ganera oso korporatiboa izen zala esan behar dugu, zoritxarrez, naiz eta Miyamoto agertu oso zurrune, besterik parik, ez? Iragarpenari buruz berbaitzen, oso motza, ez dakit. Zor politxea goitziko aukeri gongo zame bai, baina Nintendo da, eta batxetan ez tozku zalakoak emoten. Baina, bideojokuri lotutako aurkezpenan artien, iragarpenan artien, batezpet datak izin ziren nagusi. Alde batetik, Paper Mario The Thousand Year Door remake ez, berregitien kaleratze dati ezagutu dugu azkenik, maiatzaren 23 estreneko da Nintendo Switchen. Eta ez dakizun entzat, GameCube kontsolan 2004 urtien estrenesan JRPG maitatuen berregitie, holan aurkezten dabe Nintendokoak, eta egize da, bertsio barri zen atal grafikoa hobetu dabela, testurak asko hobetu ikusten dire, modeloak ez horren beste, ze hor da burbetez jokuen garazi zen, halako paperizko da kartoizko ingurunik eta bat. Baina bai, nabari da, aldez alde jartzen mauzu zen bizek, ikusten da hor, adibidez, hormak edo lurrek eta bar, halako, egoto inge dauzela orokorrien, kalitatean dizau egaz. Erresoluzio iago. Bai, gero pertsonaietan batez nabari da halako argiztapen desberdintxu bet, ez da oso desberdine, baina holako kutsu gozo hau edo moto dutxo jokueri. Garrantzitzu zer da, azkenien, joku edala oso maitatu, Paper Marion, salien artien, ze egiz izan sagako onenetariko da, niretzat bentsat lehenengoa Nintendo 64 originala eta hauze, bigarna izango zana dire onenak asko gaitxik, gero hortik aurrera
frankizia apurbete galdute bide askotan, mekanika oso desberdinek sartunde, ez da bola txarto, baina azpien askorik asmatzen eta bar. Orduan, posgarri zera, ikusti barriro joku mitiko hau, eta hori maiatzako 23 jasoko dugu suitzien. Lander, esan duzu Bai. berregitea dela remastera o remaika? Remake moduen saltzen dabe eurek, baina ez dakit nik uste remaster moduen deitzi ez, izen hori jartzia proposago dela segurunik. Bale. Ba, bueno, jolas ultramitikoa Paper Mario. Nik uste azalpen gutxi behar dula, eta itxura nahiko politauka. Hau da, jolazak ez da saiatzen grafikoki exageratua izatea, baizik eta berezitasun hori paperakin egin da daun bezala hori, eta nahiko txukuna da. Eta, bueno, klasiko bat switchera datorrena. Baita, itxura grafiko horreri eskerbe bai ondo sartu da, ezta? Hori da. Eta lauko joku da, apurbe bale, botu indaz grafikoak, baina gaur egun be politxo ikusten da, ez? Bere nortasun hori deko oso ondo dau, eta joku berabe alako txandakako borrokakaz, ez? Quick time event, ekintzakaz eta barrekaz antzat defendatzeko. Oso ondo da orokorrien, JRPG sinpletxu da, baina edo no gozatzeko modukoa. Gane humore aldetik itxel daue bai, segurunik Nintendo jokurik honenetariko da zentzu horretan, bez oso humore berezizideko, Marion parodia askogaz, eta ez, bere bururi barreitzen daki, oso ondo da zentzu horretan. Ba, bueno, klasiko bat. Horize. Beste klasiko bat, ez horren maitatu igual, da Luigi's Mansionen bigarren atala. Eta, bueno, jakingu ez, Luigi's Mansion 2 HD estreniko dala Switchen, baina argitaratze dati jaso gendun atxo Mario Deionen bidizoan, ez? Ekainaren 27 estreniko da Switchien, eta berez da, Nintendo 3DS-eko jokuen barriro berregiti esango dugu, remake edo. Kasu honetan, grafikoki apurruek gehiago hobetu ala nabari da, modelo desberdinekaz, efektuek barriztu da bez. Baina ez dugu ikusko bezalako sekulako jauzize edo ez da izango Switcheko joku honenan artien, ez grafikoki behintzet. Berez, Luigi's Mansion originalan jarraipena da, baina aldi berien gauza desberdin asko sartzen dut, salako misioka ibilko gara Luigigaz mamuek arrapetan. Orokorren simpletxu haue, batez be, horiz ez, kontsola eramangarri baterako sortu zelako. Baina, bueno, beste aukera bat emoteko bidi dabe bai, ze bai lehenengoa Luigi's Mansion originala eta hirugarrenak sale nahiko txudeki ez egiz izan. Eta bigarrena hor geratu zen izango dugu bastute edo alboratute hainbat arazo da oztopo gaitzik. Orduan bigarren aukera bat emoteko bidi da Switcheko berrestrainaldi hau, ezta? Nintendo 3DS-en esan dezu zegoela aterata, kontsola horre berezitasuna zeukan pantaiakin alako 3 dimentsioko efektu bat ematen ziola. Ez dakit jolas honek zaukan efektu hori? Uste baietz. Hori orduan ulertzen dut Switchean. Ulertzen dut hori Switchean galduengo dela, azken finean. Bai, ez da lehenengo 3DS-eko joku ez, Switchen jasotzen dugune, baina alako gauzak azkenin galduitzen dire, beste aukera edo atal grafiko batzun ordez, ez da, azkenean. Bueno, jolasa mantentzen bada kalitatea, edo ez bazan 3D hori jolasaren oinarrietako bat, bueno, pasa daiteke bai. Gintzitan ez den ziren, ez 3DS-ien. Beti emoten ziren plus hori eta joku askotan eskertu ditzezan, baina gitzi gongo dire benetan erabiltzeko biherri zina daukitzen minak, ez? Azkenien, gero ikusi dugu zen berregitiekaz edo portakaz, edo zuzenien emulatzaietan gero aipatuko dugu, ez, gai hau, hor erabiltzeko aukeri gotezan 3DS-eko jokuek, eta orokorren nireak itzetela bentzet ez daukazu beti jesune, hau 3D efektu hori barik ezin lehiki jokatu edo ez da biderik. Azkane askotan, pertsona batxori zorabiatziek eta eragitzeko arrisku hori ikutzen bian. Orduen, Nintendok, plus moduen saltzen man edo kontsolen izena hor daube baina ez da izen zinoz bere zaugarririk indartsuena esango dugu. Vale. Eta bukatzeko, beste iragarpentsu bete egonda, egiz izan, ez dakitzetela berez, ustotia iragarretxe egon zirela, baina oingoan dati jarria bala barrero. Game Boyko Dr. Mario, Mario Golf eta Mario Tennis, azkenengo bizek ez dakitz kolorreko esklusiboak ziren bakarrik Game Boy Color edo originalien kaleratu bat ziren. Baina klasiko honek, Nintendo Switch Online zerbitzu egaz, bizar estreneko dire Switchien.
Orduan, bueno, beste hainbat joku, zerbitzu honetara gaitzen dizenak. Bentset Game Boykoa dizelez arpidetza normalien sartzen direla esango dugu, expansion pack, hori garesti zauen. Yeah. Horren aukera politxe, Dr. Mario mitiko bada, danok pioa maitatzen duguzenak. Eta Mario Golf eta Mario Tennis bizek oso ondo dauz, Game Boyko bertsinoan. Salako JRPG edo RPG aventura modukoak ziren Nintendoko personaizegaz jolastiko aukerigaz, baina aldi berien olako historizotxu bete ukitzen bien gure personaizegaz, aventura moduko bat. Eta oso ondo gote ziren egiz izan. Orduan posteko bai honek jasotzien. Ba beira, Game Boyko klasikoak etorreko dira baita ere Switcheko online zerbitzura. Sorte ona orain ez dutela jarri online garestienean, ze pasaden hainbat jolas jarri izan dituzte garestienean, eta ez dakize puntutan hainbat jendek daukan gaitasuna online garestien hori ordaintzeko, beraz, postekoa. Bai, hemen betiko kontu ez, jase basta bezan jokuek banaka saltzen. Baita ere. Kontsola virtualeko etzen darren, ze Wiiko denporatan etzen bien, aukerik itzen duzun, adibidez, Ocarina of Time erosteko, erabakarrik, eta kontsola virtualet izan, emulatzaile baten bidez Wii barruen. Hori aukerik duen dabe, argita garbi, aitzaki moduen sartzeko, online ordaintzeko biharri zen hori. Hori da. Saka kuartos bat, azken fine. Bai. Eta jokuek ja itzitze, iagarpen handizena izango zana, atxoko Mario egunekoa, filme berriz izan, ez da bideo joko usulatute, baina filme barrize jasoko dugu Mariona, The Super Mario Brothers Movie 2 izango zana. Miyamotok berak aurkeztu beba, baina gero Illumination Studiosoko arduradun nagusi izango zan, ze honek azelkarla nengo dabe barriro filmi kaleratzeko. Eta zezan gotxut, bagiz izan ez da harritzekoa berez, ze lehenengoak eukidaben arrakastiegaz, zinematan, kritika aldetik eta bar, eta bere bukaeri ikusitxe beha argi egotezan hortik jarraitzuko biela, danok espero gonduen bigarren filme bat. Eta harrigarrizena da, dati emon da bela, ondino urrun geratzen den arren, 2026ko apiriaren 3 aurre ikusten dabe, zinematan estrenetia. Bi urte pasatxo itxoren beharko dugu Super Marioen pelikula berrirako. Egia da zuk esaten zuna, bastante arrakasta izan zuen, ez nun espero hainbeste izango zunik, baina, ematen du baietz, postekoa, olako abentura ondo aterazi zaioen, Eta, galdetzera nijoan hurrengo filma ikusten detena da ona, eta lander, honeatik duda gehiago daukat ondo aterako denez. Bai. Konatu behar dugu, Mariona ez dala Nintendok esku hartien dekon filme bakarra honetan, ze oini batzuk The Legend of Zeldan filmi iragarri bien bebai, ondino ez dugu ezer ikusi, dakigun bakarra da ezurraragizko aktoriekaz egindako izango dela, ez dara izango animazinozko filme bat. Eta datie, bezdakigu, kusakitxe dakiguz bakarrik, Sony gazingo da bela bakarrik, nahiko datu bitxizez, bideo joku salintzat, baina ulerkorra bebai alde batetik. Orduen, hone bai moteste bilurre, Marina badakitz, ezke ja, badakizengo da ben, goza bardinengo da belengo filmegazen bien moduen. Zeldagaz, bilurre. Ni bat ez zurraragizkoa gizatea, pertsona realekin egitea, ez detain erreza ikusten nola enkajatu ezaken Zelda batek, hor. Ez, oin buruen dekoten edo zer, ez da politxe, ja, barako kutra handi bat imaginita got. Gero ez da lagoran izango, seguro ondo gongo dala, baina, ia zelan bideratzen da. Horre ontzian, serie batzuk edo bere orain dela urte pila bat Mariorenak. Eta Zeldan abe, bai? Zeldan animazinozko telesaia gotezan, bai? Excuse me, princess daune danak, azkenien. Horda, edo zer goza. Bai. Baina, sorte pixatekin ondo ateratzen dan, eta ez digun Zeldaren zaletuak ez ditu. Gutxenez ez ditun decepzionatzen. Eskatzen jau nahi izatea, baina ez decepzionatzea. Arrazoi dugu zuen. Norbaitek txatean, Twitcheko txatean igaztigu, Zelda CDI estiloko animazioan egin behar zuten. Ez dakitzua, Ni horre bilorra gizan motu ez dakitzua. Horti datoz be meme danak eta hor mundu be dau. Altxorro dutxe da, baina horren film bat ikusti, My boy, pintzau. Urrengo albistera joko dugu. Nintendorekin jarraitzen dugu, baina albisteak pixkat aldatzen dira albisteen tonua esan daitekena.
Eta, bueno, aurreko astean komentatu genuen nola Nintendok salaketa sartu zion la Yuzu emulatzaileari, Switcheko emulatzaileari. Eta, bueno, justu irratzaioan aipatuta gutxira, jakin genuen albistea, Yuzuren garatzailea, Tropic Haze izenekoak, zea batera iritsi diala, akorde batera iritsi diala Nintendorekin, 2.4 milioi dolarretako akordio bat sinatuz, Tropic Hazek pagatu beharko izkion Nintendori 2,4 milioi dolar, balako sortutako kaltegatik esan dezakegu, ez? Honekin ekin dutena da akorde honekin paiketara joatea, azken finean, eta horrek zezan nahi du, Yuzu emulatzaileari agur esan behar digula, emulatzailea ezabatu egin dute, eta baita ere proiektua bertan bera utzi dute. Gogoratzen badazute, proiektu hau GitHubeko horri bat zaukan, eta horri alde hau ere jada ezabatuta dago. Ez dakitena, hemen esan da Lander, GitHubeko proiektua ezabatu dute, baino norbaitek kodigo fuentea baldima dauka, jarraitu halko luke... ez dakize puntutaraino norbait atrebituko dan, ikusita ze precedente hondan. Ja, sartu dire, hainbat. Ja, sartu dira, Bai, ja, ikusi dugu Yuzun beste hainbat kopiaz, Nuzu, ez dakiz beste izan izan, Suyu izan da beste bat. Azken nien, klaro, GitHubetik fork bat eitxe bakarri da, kodean hartun, eta emulatzaile kode irekiko esalez Yuzu bera, horregaz jarraitzeko aukera hori emoten dugu. Oin, zigutin josune, norra osartuko dan, adibidez, Nuzuko garatzaile 14 urteko motil bat izen da, bere GitHubeko orrialdien betxetori jartzen dugu. Orduen, nik uste dut, datozen mila metioetan alako dozena bat gitxienez ikusko dugu zela. Gero, batek benetan hartuko bada ben ez, Yuzun bideo hori, kode hori, eta garatzen jarraitzi, modu eraginkor baten esango dugu, ez? Modu serio baten. Hori ikusteko dago, honiko ez dakigu. Baina, pixkat iritze zaidala itxasoari atea jartzea, ze... Yuzu ezabatuko duzu, baina beste 15 emulatzaile aterako zaizkitzu. Gehienak seguru aski gainera Yuzun oinarrituak izango dienak. Eta, kasu hau nondi dator, hori baina lanagotik. Nintendok akordio honetan 2,4 milioi ordaindu beharra izateaz gain, derrigortu die Tropic Hazeko taldeko kidei. Nintendoren software lizentziadunaren babesa gaindiritzaketen software garapenean ezin dutela lan egin. Hortaz, jende honek ja Nintendoren emulatzaile eta mentzat etorkizunik ez dauka. Horregaz, aipatu biharren azken da, ez dela Yuzu izen bakarrik itxi da bena. Citra ere bai. Citra be itxi da bez, garatzaile talde berekoa izen da. Eta Citrak igual mingiza dut eitzen dut dana, ze bentset Switcheko emulatzaile munduen badauz beste aukera batzuk, Reujinx eta, txaipatu dugu zen beste hainbat, baina 3Dserako aukera bakarra emuletako Citra izen da. Bai, eta oso ondo funtzionatzen. Eta oso ondo ibiltzen zen, egize da apurbet alboratu toki da bela azken urtietan, noizi peinataten bien bertsino barriren bat edo beste, baina orokorrien oso ondo funtzionatzen izan da ben emulatzaile bat da, guzapillo bategaz, eta horrek bai itzen da benan bin, Yuzuko bai, baina beste mingiza, batez bai etorkizuna begire, ez? Ia 3Dseko horren beste eta horren beste joku egonda galdute geratuko dizenak, espan kontsoli gaitzik. Bai, ia esan nengo dugu noin. Lander, Nintendo 3Dsean jolazik publikatzen da gaur egun? Edo ja da amaituta dago? Ez, ja, ez da aspaldi txikia. Switchek bere leku hartun da berez kontsola eramangarri moduen bai, ja guztiz alboratu dut. Hone pixea gehiago harritzen hau, ze Nintendo gaur egun ze irabazi dezake Nintendo 3Dsetik dirua. Irabazi dezakena da, Nintendo 3Dseko jolasa leheno aipatu duen bezala Switchean aterata, eta orduan jendeak Switchean erosi beharra izatea emulatzean ibili beharrean. Azken nien bide erraz izen da, ezta? Akordio batera altzeko bidie, zuek bezari Citra etxen desunak, hori bekanpora. Ez da honbesterik. Eta, gogoratu erdeu Nintendorek erabilun argudioa Yuzuren aurkaiteko dela Switcheko jokua erabiltzeko legezko biderik ez egotea zela, hau da,
aipatu genuen aurreko astean, bere Switcheko zenbait jolas fizikoan saltzen ez direnez, derrigorrez jolas hori atera berdezu konsolatik, eta konpartitzikotan norbaitekin ilegalki behar dezu, eta ez dago kopia pribatua edo segurtasun kopiaren zentzurik ez dauka, hortaz hor dago ilegalitatea. Eta batipat motivazio nagusiena izan da, The Legends of Zelda Tears of the Kingdom atera zenean, hau aste batzu lehenagotik filtratu zen sarean, eta esan dutenez, milioi bat erabiltzailek Yuzu erabilita legezkanpo jokatu zutela joko hau. Hortaz, hori ez dakitxe zelan atoten da bendatu hori. Ja, hori nik ez dakit nola neurtzen duten hori, baina, Azkenien, bai, milioi bat deskarga gongo ziren, baina ez tekitzetan Yuzunak izen danak. Switchen bertan modifikitako dagoen Switch baten eta bar, horbe joku erabili altzan, orduen, incluso Ryujin zen ibili zenezakeen, hortaz. Bai, hori nahiko zea da. Bai, honik uste zenbaki horiekola jarrita epaiketa batera behira gehiago izaten dela. Gero, epaiketara iritsi bazan, epaiak esango zion zeurazki, demostratu inberdula milioi bateko zera ondela, kaltea egon dela, baina, Bai, hor dago da, azkenien, bestik ikiltzeko da bi horrema sartzeko, ez? Bai. Trophy Hazek baita ere bere zea bat atera du, komunikazio bat atera du. Eta berak izaten dutenez, Yuzu zein bere taldea beti egon dira pirateriaren aurka, eta proiektuak asmo honez abiarazi zituztela adierazi dute. Ikusi beharko da hau. Bai, hori azkenien, askok dinona eta segurunik egiz izango da, ez? Dala mezu bet Nintendokoak derrigortu dutxila, ez? Idazteko euren sare sozialetan eta bar, komunikatu moduen. Eta bai, edo bestela ondo geratzeko indabe ja alik eta hobien izteko asmo horregaz, eta, irakurtzen duzu da argi edatzen dugu mezu faltxu dela besterik parik. Baita ere gogorazi behar dugu, epaiketa, salaketa honen atzean, motivazio bat egon daitekela, eta da Yuzuk Patreon bat zaukan eta hortik dirua irabazten ari ziela jende hau. Hortaz, ez dakit Ryujinsek badaukan Patreona, edo eran batera ekonomikoki babesa eman dezakezuna, baina ekonomikoan zati hori ez egotearen ni uste garrantzitsua dela urrengotarako Nintendok epaiketara batera eramango zaitun edo ez. Alarez... Kanera, Patreonegaz hor egotezan arrazoi nagusize edo, klaro, doaintzak edo jasotzi alako proiektu batek, ez da izaten horren kalte garrez esango dugu, ez? Nintendok espanokiko biderik, bezeri barik izango bazan, garatzaile taldien txat, ez proiektu hori berari, baizik eta garatzaile taldien txat. Baina Yuzun kasuen, ordain jozkero Patreona, alako aurretiazko sarbideo itzen duzun, zendun, Yuzun bertsio barrezetara. Orduen, klaro, hor ja beste lurralde batzutan sartzen gabiz. Bai, eta igual jolas debaldeko bertzioak etzizun usten Tears of the Kingdomen erabiltzen, baina ordainduzkero bai, edo hobeto biltzen zen. Hori zentzen bien, horre itzen bideena zen, Tears of the Kingdom nahi bidez, urte zan hori, azte bete harina dudan alakoa. Eta ez bien kaleratzen, hobekuntzarik edo mulatza iriniko hobekuntzarik, joku estrene arte eta urruntze aurretizko sarbidien ekaldatzen bizan hobekuntza horrek danak, orduen. Igual, arazo pila eukitzetik, urrengo bertzinean ja gehitzena konponduta gote ziren adibidez. Baina jokue ofizialki kaleratu arte egotera itxaroten bien hori bai. Bai, horretzeon motivazio ekonomiko bat, eta hori ere eusteko bastante erreza izaten da horrelako jendeantzat. Alare, ikusi beharko da, Patreon bitartez $2,4 milioi bildu zituzten, hauek, jende honek. Bestela, diru asko da, Ez da gitzen bat pertsona izango den guztira, baina 2,4 milioi bastante diru da. Zorionez, eta albiste txarronen inguruan albiste hon bat badago, eta da, akordiora iritsi dianez, honek ez du epaiketa bateko presentea ezarri, eta horrek esan nahi du, beste emulatzaileak era batean momentuz salbu daudela, ez? Azken finean, aurrekari bat ezarri bazen, beste enpresak, Nintendo gain, Xbox edo PlayStationek ere sartu alko lituzkete
salaketak eta aurrekari hori erabiliz emulatzaileak istea. Baina, esan duten bezala, albiste on hori daukau, eta ematen duenez, emulatzaileak aurrera jarraituko dute. Noiz arte ez dakit, baina beste denbora batean pixka jarraituko dute. Igual ametik itxira reviewing beste salaketa bat sartzen ikusten dugu. Bezke ja, Nintendo ritmo hartu ez duzten harritxuko, Gero aurrera ingo da bene horrek, ez dakitzu, baina... Bai, ikusi beharko da. Nik uste baitare amendik aurrera kontu handiagoakin ibiliko diala emulatzaileak. Batipat Tears of the Kingdom bezalako gauzatako. Hau da, jolaz bat, denboraz aurretik filtratua da eta jendeak ibiltzea nahi badu, soporterik ez eman, inkluso emulatzaileek ez dezala ejekutatu. Ez daitezen arriskatu juzuri gertazaiona errepikatzeko. Bai, ez da lehenengo kasu, bat ez Nintendo kontsolakaz beti pasa izen da emulatzaile bat egon dela kontsolien bizitza urtitan esango dugu. Nintendo 64 pasesan, Game Boy segaz, Game Boy Advance segaz, Nintendo DS segaz, 3DS segaz. Askotan pasea, GameCube egaz beragaz bai. Ez que Nintendorik gauza gertatzen zaio. PCA beti bere kontsola baino askoz potenteagoa da. Hortaz, Nintendorik kontsola hori emulatzeko komila artean erraza da. Bai, baina ez hori bakarrik askotan hori jaso izen da, bez, emulatzaile beti filtre izen da zozer edo arrazoren bat eukidea beuren babesien, kontsolen babesien, eta orduen hortik emulatzaile sortzen hasteko erraztasunek izen da, bez. Beti egon dire horra hanki sartzen, eta adibidez Nintendo 64 egaz okerrezpana bilen, hor pasesan euren barne emulatzaile filtre zala oin urte pilo bat. Eta hortik urten da beste talde batek sortu bala berana, eta holako gauza asko ikusi zen dugu, Orduen Nintendo beti ukindu alako arazoak. Bai, eta beti izan dira pirateatzeko konsolak ere nahiko errazak Nintendorenak. PlayStation edo Xboxak kostatu da bezala, demora bat tardatzen duten bezala hackerrek Nintendorena nahiko azkar ateratzen dituzte, hortaz. Bueno. Hemen guzti dute, norbaitek aipatu du itxatien, Segak ordez, Steam bidez, Alien Soldierren Roma erostea albidetzen didate neu nahi dudan emulagailuan jolasteko. Hori egitze da, eta ez hori bakarrik. Segak deko adibidez hor bildumo bat estimen, ditzen Sega Mega Drivean Genesis Classics, eta hor dauz, da lako euren emulatzaile moduko bat, baina aukera pilo bat egaz. Etxen dozune da, joku bera, emulatzaile bera doakoa da, zu bajatu Steamen da listo, baina gero joku bakoitza DLC moduen erosten duzu, emulatzaile horretarako. ROM hori aldozu batara, eta ROM ofiziala da, edozein emulatzaietan altara bili, lekupio baten. Baina ez hori bakarrik, euren Steam Workshop adeko, berak emulatzaileek, eta orduan jentiek sortzen deuz ROM jakak edo romantzako edukipilloa, eta horrek jokuen, Segan joku honetan, emulatzaile honetan, ofizialki erabiltzeko aukeri dau salto baten. Orduan, nitzat benetan gora ipatzeko, Sega da bakarra inoz ikusi den alako guzak eitzen, eta urte piloa deko ez emulatzaile honek, ez dago jasotzen eduki askorik bez, baina bastante goza dekoz, eta oso ondo dago izan. Bai, oso ondo dago, Segaren partetik, eta alde hortatik zorionak eman behar dizkiogu, nik uste jolasoi galtzea eta ezin ebeldi alizatea pena delako, eta baina soporte ofiziala ematen baiot, eta prezio simbolikoa pagatzea jolas bategatik, nik uste mundu guztiak permititu dezakela olako prezio txiki bat ordainduta jolasar baten emulatzailean ibiltzea. Baina baita ere egia da, Sega gaur egun jolasoiek ez ditula ez dula berriz merkatuan jartzen. Monetizatzen esango. Hori da, bermonetizatzen aldiz Nintendok ikusi duen bezala, ez? Bai, 3DS-eko jolasa aterako du, baita ere Game Boykoak onlinea kontratuta daukan jendearentzat, hortaz, egoera ezberdina da. Bai, salaketako argudietako bat Nintendo hori izan, ganera, joku sarrak barriro, bizirik mantentzeko lana egiten dabela, eta gaur egun kontsola modernoetan kaleratzen jarraitzen da bezala modu batera da bestera, orduan hori zebera bera aipatzen bidean, bai. Bueno, lana egiten dutela, emulatzea jartze dutela eta kobratu egiten dutela. Hori da. Hori ze da. Baina norbaitek horre bukatzeko aipatu dugu, ezta? Segan emulatzaile horrek input lag nahiko dekola, orduen beste emulatzaile baten erabiltziko gomendatzen da bela. Claro, bera F0ko markak hausten ibizten da dez, hortze input lag hori mantentzie garrantzitsu da. Bai, imaginatzen, bai.
Bale, igual, ja, Yuzun eta Nintendo kontu danak atxin itxiko duguz eta urrengo albiztera pasetan gara. Pasadan astien aipatu gendun, Xboxek partner preview aurkezpena egingo bala, eta bueno, ezta, ordu erdiko egitasmoak, basira batien aipatu biesan Tales of Kensera Sau, Kunichigami Path of the Goddess, eta The First Berserker Kazan, danak oso izen luzik izan bideojokuek, eta beste hainbat bideojoku erakusteko, ezagutzeko baliz izin dozku eroen aurkezpen honek, ezta? Bate matxuko lan harin batien errepasieteren, ez? Egiz izan, nahiko itxun honak joan aurkezpenak, eta erakutsi bezan jokuek oso interesatzek orokorrien. Orduan merezi deu, ez? Lehenengoa Tales of Kensera Sau hau, ez padozuen ezagutzen da Electronic Arts garatzen da bilen, argitaletzi da berez, Sargent Studios da taldi da garatzaile. Baina dalako Metroidvania bat, komete gendun, ez? Afrikar girotxigaz. Eta beste bidizotxu betera gutxi bien, gameplays erakusten eta apur bete jokuen berezitasunek, ze mitologia motatan da oinarritu dizen. Eta, ostras, egiz izan, azikera baten, enetxon kasu askorik etxen joku niri, inoz ikusi txeukiot eta baina oso itxuro nadeko esan bier da, Metroidvania bada, bilezi desbloketan jongo gara gero mapatik eurre datzera ibiltzeko. Nahiko plataformeo ongo dela moten deu, borrokak bai. Baina, ostras, arretxu izte onerako, ganera batez ean aldetik. Posgarri zera ikusti, indi edo bentxete joku txiki zauetara bideratzen da bizela eta alako guza berezizik etxeko batez be. Orduen, demoa dauela usteot, probe gure da zuen, PC-en bentxet badau. Baina bestela bek itxi falte da jokatu elizeteko, apirilaren 23 estreneko da, PC-en, Xbox Series, Switch eta PlayStation 5 plataformatan. Itxura hona dauka, bai. Eta gainera, batipat, esan dezuna, ez? Afrikal kultura kutsu hori dauka, ez dena bideojokoetan asko esplotatu egia zen. Afrikako, iparraldekoa bai, Egipto eta hauek pila bat ikusi izan ditugu bideojokoetan, baina Afrika erdialdeko edo goaldekoa, kultura edo estilo artistiko hori gutxi ikusi izan den zerbait da, eta beti da berazgarria horrelako kultura berrietako ez, agertu edo ikusi ez ditugun kulturetako bideojokoak ikustea eta itxura hona duka, bai, Metroidvania gustatzen zaizkigunentzat, proba bat eman beharko diogu. Demoa baldin badago gainera, are gehiago. Hori da, ia aukera hori dikogun demoa probatako, da bestela ia zer dinoen kritikak, eta merezi joan erostik, bentset, itxurie hor dau oso ona. Eurra goaz, beste joku oso berezi bategaz, ja esagutzen genduen, pasadan urteko kerrespana bilen eiru horretan, faltsu horretan aurkeztu bilen kakomekoak Kunichigami Path of the Goddess etxen dan bideojokue. Bai estetikoki da bai mekanikoki oso berezi zeda, eta zikera baten ni betxetenean argi eukitzen ez, zelakoa izango zen. Eta dengo handia, bai Xboxen aurkezpenien, eta bai gero Capcomek aparten daben Capcom Highlights aurkezpenien, gehiago ikusteko aukeri dugu. Dalako mitologi japoniarra hartzen dabela moten dugu, baina gero euren diseinu futurista esango du, baina ez da futurista bez, nahiko berezitzuekaz. Eta emoten dugu izango dela estrategia, kudeatze, taksinozko bideojokue, hiru genero edo mekanika hauenek naztuko da bezala. Eta dalako errizka bat azten eta babesten lagunduko dugu, eguniez. Bertako bizilaguneri zereginek edo alako maskara modukoakaz zeregin desberdinik emongo detzagu ez, batez bez soldadu moduen ibiltzeko. Mundutik zabaldu dan ustelkerize edo lako zer garbitzen joango gara. Baina kontu da, denbora realien gau eta egun zikloa gongo dela. Eta egunez, gure errizka hori babesten eta hobetzen goazen bitxartien, gabaltzen da momentuen ja borrokatan sartuko garela. Eta borrokak, modu batera deskribatzi erren, nolako Pikmin, Tower Defense, estrategia moduko zer izango da direla esan leike. Ibilko gara gure pertsonaizegaz, espatiegaz borrokatzen, baina aldi berien, herritarrak, maskara horrekaz, emondutxa guzen maskarakaz, funtzio desberdini beteko dabez, eta gure maizue edo lako apaiz sintoista, budista bat, izango dela ustelkeri hau garbitzuko dabena, ez? Deaburru ekarko dabene ustelkeri hau garbitzuko dabena, bera babesteko zer eginiko dugu, euren basie edo
urtetan dizen ate hori izten dugun bitartien. Ez da oso horreza saltzeko, baina Bai. ikusten baduzu neuren aurkezpena nahiko resulertzen da. Eta, desde luego, oso berritzaile emoten dugu, aspaldi Capcom ezala biltzen olako joku berezi bat sortzen, eta jolasteko gogoak, benetan. Bai, kuriosoa da, estilo artistikoa, naiz eta japoniarra izan, ez du hainbeste gogoarazten, ohituta gauden japoniar gauzai dagokionez behintzat, eta ero, esan nuke berezi egiten zaidala kamararen posizioa, ze oso gertu bezala dago, Bai, hirugarren baju pertsona- moduen, ezta? oso Bai. bajuan dago, ez da kamararen posizio bat oso ohikoa dena bideojokotan. Hortaz, nahiko jolas berezia, ematen duna, esan dezun bezala, zerbait berrikuntza datorkina, eta Capcomen jolasa izateko neko berria edo, horrela atrebitzea. Baina, bueno, beti deskartzekoa gauza berrikin atrebitzea, eta Bai, eskertzen da, Capcomeko kion bere gara izen. Bueno, askotan, ez? Joku desberdinek ateratzeko gogori edo, bueno, ez da, Beautiful Joe edo, bueno, eske joku pilo bat zuen burure, ez da? Hainbat eta hainbat eukiduz. Eta posteko da barriro, ja Resident Evil eta holako horren beste ikusi hostien, mintxet beste mota bateko joku ekartzeko, animetan dizen, da alako gehiago ikusten dugu zen. Kunitsugami hau aurten esterniko dela dinoi, uste dut nino datarik ez da bela zehaztu. Xboxen kasuen Game Pass zerbitzuen argitratuko da, eta horretaz gain, PC-erako eta PlayStation posterako jasoko dugu. Eurrera etzen dugu beste joku bategaz, hau bezagutzen izen genduen, eta aurkezpeneko antizitariko bat izen dela esan lehike, The First Berserker Kazan deitzen da. Neba jakin iragarri zanien, uste dute, pasan urte amaieran edo udan ikusi genduen lehenengoz, baina antzadan ez da DNF, Dungeons and Fighters, bueno, nik hau ezagutxot berez, talako mugikorratako joku oso arrakastatxu bet, baina inoz aipatu izan dugu saioan DNF Duel, deitzen dan borroka joku gaitzik, ze Arc System Worksek einiko borroka joku nahiko gon bat deko. Baina kasu honetan ez da izango borroka jokue, The First Berserker hau alako Souls-like bat izango dela moten deu, da Soulsen, borroka gogorrak ez, erasopillo bategaz, baina aldi berien defentsak, saiesti ekasi behiberko gara. Grafikoki anime estetiki deko, baina aldi berien olako kutsu realista bat deko labe esan leike. Bai, eszenarioak ikuste ditugu neko errealista erara daudela inda, baina gero pertsonaiak bastante destakatzen dute, landarak izan du bezala anime itxura daukatelako, eta baitare oso koloridoa dia ingurunearekin konparatuz, hortaz bastante resaltatzen dute. Bai, erokorren badeko olako, ez, desatu eta dauela moten dutana, baina gero pertsonese badeki, adibidez, protagonisten ublie edo eraso batzuk eta bat, kolore nahiko txugartzen dabe. Orokorren itxurona deko, gero ez dakitze benetan ondo urtengo dan, ze garatzaile Nexon estudizo ego korearra da, ez dekola esango dugu ibilbide profesionalik oparoena, baina ia ondo urtetan dan, ze betxet itxurona badeko. Uste dut honek ez deko argitaratxe datarik, plataformak bai, barriro Xbox, PlayStation eta PC-erako jasoko dugu. Beste jolaz bat adien beharko. Bai. Eurrera etzen dugu, aurkezpeneko izarretako bategaz, batez be, dan hori esustien arrapido eskuleko. Persona 3 Reload, oin IBT estrenesan, PC, Xbox eta PlayStation kontsolatan. Baina hori jasoko deula, iragarri dozkue, jasoko dabela espantzino handi bet, izango dela joku originalak jasoan espantzinoa edo jokuen bukaeri izango zena. Episode 8 The Answer deitzen da, iraien helduko da, eta ez dut askori sartu gure, justo honek joku originalan amaierean osteko jarraipena da, orduen ja historizen da sartzen bagaren dana spoilerrak asazten gara. Baina, bueno, dano petxetan genuen, Atlusek orokorrien, etzen da bena da, bere persona edo zein Megami Tensei bat ataten dugu. Eta hortik, 2, 3, 4 urtetara behin betiko bertzino bat ataten dugu espantzinoren bategaz, edo dukik gehiagoaz, ez da kasua izango, emoten dugu ja hori aldatzen da bizela, eta filtrazioan arabera urrengo jokuetan begu zabarin ikusko dugu, ja DLC normal moduen salduko da, bez? Joku oso bat berriro erosi biherrezeteko bideo horik endute.
Eta hori izan dugune, irailen iritsiko da, expansion pass baten barruen sartuko dabe, baina beste edukizek, soinu bandarako abesti barrizek, jantzizek eta bar izango dira, orduan pastoguz kontuten hartuen bierko. Baina, bueno, dian zerrau orokorri nahiko garrantzitsua izan da beti persona irun salientzat, eta postekoa modu honetara helduko dela ikustia. Lander, entzun dagoeka persona iru bastante jolaz ordu asko ematen dituna dela. Imaginatzen DLC-ak oraindik gehiago emango ditula, ez? Bai, deko negituri apuro desberdinago da, baina suposatxot hau luzitu izango dela, ez? Ez da alduko joku originalan pareraz, ezken finien personatan itxin duzune da, ikasle baten eguneroko bizitzi jarraitzu, orduen dekozuz borrokak eta ziegak eta barrez, JRPG jokutxo horregaz, baina aldi berien, klasera soaz, izketaldi piloa dauz, orduan horrek asko luzatzen dugu iraupena, ez da? Hau diferentetxu, desberdintxu izango da DLC hau. Bueno, pertsona zale hontzat, Lander, ibili beharko ezea. Bai, ordu larrei, oinoko eurrekoan eduki gegarzek amaitzeko da nau, posgarrenana, eta honetan sartzeko denpori berko du, bai. Bai, ondo dau jasotxe, bai. Hau urrengoa, ja, personatik zure saga batera paseko eraritz. Bai. Stalker bi Heart of Chernobyl itxauten gabiz, aurten jasoko dugu, edo espero dugu behintzet. Baina, bueno, saliek lasaitzeko jagarpen berezi zein dabe GSC Game Worldeko ukrainarrek, ezta? Kontsoletan lehen aldiz estrenetuko dabez joku originalak, Stalker Shadow of Chernobyl edo Chernobyl edo esan da, Stalker Clear Sky eta Stalker Call of Pripyat, hone dizela mitikoak. Eta lehenengo biderrez, kontsolarako mando antzako euskarriz egaz eta bar, Xbox Series eta Xbox One-eko bertsinoak ja kaleratu dabez, iragarpenan, aurkezpenan ostien segiduen kaleratu bizan, eta gematzen da bera PlayStationeko bertsinoa ekainak 27 jasoko dugu. Orduan, berri posgarrizek saga honen salintzat. Bai, baino nik uste adaptatu horreko zutela zailtasun maila zertxo bait, konsoletarako. CPC-en xaguta teklatuakin bastante zaila da. Jolaz oso zaila da, bastantez oso zaila da, bizirautea eta guztia. Konsolan, mandoakin apuntatu behar eta izatean, imaginatzen zailtasuna adaptatuko zutela, ze bestela, ez dena imaginatzea zer. Baina, jolaz zaila gustatzen bat zeskitzute, FPS-ak, historia hon bat, mundu irekia, ez talkil ibili beharrekoa da. Ikusten detenez ez dute grafikeki edo gauzazko remasterizatu, zao nuke berdin segitzen dula. Ez, bere izmena apuro txukunduko bien, igual testuraren bat edo beste, baina... Baina antzeko parezido jarraitzen du. Bai. Baina, jolaz oso ona, eta pixa balioko diguna, aperitibo moduan, esan dezun bezala, Heart of Chernobyl ateratzen duten arte. Igual argiztapena, efekturen bat edo beste bai hobetu dabe, ez dakit, karo, pentsen nahi dut, benetan ez aloran ikusten, baina bere garairako jokune grafikoki nahiko onak ziren, hori ez dakit izan. Bueno. Eurrengo dugu, egiz izan, ja... Usasko dugu soñuko, da, zituzko emogo denpori amaiera altzeko. Orduan, Xboxeko, partner preview honetan, ekutsi bizan beste jokoa ematen interesgarri, Unknown bederatzi hauekin indiko alde batetik, Bandai Namcon joku nahiko interesgarri zea, alako akzinioa eta isilpie batzen da bezan aventuri izango da, protagonistie da, txartu zango tizena, baina, Anya Charlotra aktori jartzen gotxo arpeize, The Witcher telesaia ikusi bazen duen Jennifer Sanbera, eta 2008ko Gamescom azokan erakutsi bien, nik jastut eukidot, baina erakutsi daben bidizoak nahiko itxura politzedeko, alako botere berezikiko duguz, palak gelditzen ikusten dugu gure protagonistie, gero mekanika nagusizea alako beste etxaizen gorputzien sartzeko aukeri izango dela moten dugu. Grafikoki nahiko potentie eta jolasteko gogoak moten duzena. Gane hau da honetan estreneko da, nahiko harintzu, Xbox Series PC eta PS Post gaioetan, osake jarraitzeko arrazoi ediko guz. Nik hasieran ikusi nuenean, hasierago zehundutan esan nun, Assassin's Creed bat, porque pixat kutsua bazak baina gero ikusten zunean ez ezaten zuzeitu, hau ez da Assassin's Creed-a, eta jolaz nahiko berezia ematen du bait, ez de logo. Pertsone barruan Lander esan zuen bezala sartu zakezu, zuzko arma daude, ez da, oso kurioso da, desde logo. Eta bai, itxuraz, ez da grafikoki izugarria, baina resultoi. Baina berezitxo moten du, bai.
Bale, aurrera etzen dugu, argitalpen data pare bategaz, Frostpunk 2 PC-erako ustailako 25 helduko dela iragarri dabe, Xbox eta PlayStationeko bertsioak berandu helduko dire. Final Fantasy 14 bestalde Xboxera martxoako 21 helduko dela baizatu dabe. Aurreko gunetan beta fase nahiko arrakastatxu dukideu, baina, bueno, espantzino guztizekaz helduko da azkenik, Xbox kontsolatara, PC-tik eta PlayStationetik pase hostien. Gero horretaz gain beste bat iragarpen ikusten zen, The Sinking City B, Creatures of Ava, detzen da bideojoku bet, Slate of Hand, bueno, hainbat eta hainbat, baina azkenengo bat bai nabarmentzi guzteko daten, The Alters detzen da bideojoku bet, oso berezize, eta zikeran netzunen kaso askorik, trailerroan ganetik ikusitze, baina grafikoki nahiko potentie, bera testu inguru edo bentset oso interesgarri halako planeta desberdin batera biladetuko dugu, oso planeta gogorra, bizirauteko oso zaie, eta zen horrelako astronauta bat, ez dakitzu oso ondo mekanika zelan funtzioniko dabe, baina gure iraganeko protagonistie aldatute, edo lako oso zer, gaur egungo pertsonaiz parri bet sortzeko aukeriko dugu, ez da reza saltzeko izan. Eta hortik, alako base bat kudeatzeko aukeriko dugu, pertsonai bardinen bertsio alternatibokaz, alako batera zentxelari zizelaike, bestie langi edo ez dakizer alakoak, baina hauren artien eztabaidak sortuko dizela moten dugu, alako atal narratibo nahiko potentiko dabela, aldi berien planeta hau esploratzen ibilko gara baliabidiek batzen, bizirauteko geusan bili eta bar. Orokorrin oso itxurana, nahiko berritzaile emoten dugu, eta grafikoki potentetxu da. Bai, artistiko bentsa planeta oso polita ikusten da, alako lava eta oso planeta bat oraindik bizia dagona, oraindik aktivitate handiarekin eta itxura polita dauka bai. Eta kontzeptua esan dezuna, nahiko kontzeptu berritzailea da, eta ikusiko nola ateratzen da, ze askotan kontzeptu berritzaileak ez duzana ona izangoanik. Baina, pozgarria dago txenez, arriskatzen duten kontzeptu hauei aukera bat ematen diotela. Bai, nik betxeten eran espero Xboxen aurkezpen honetan olako joku interesgarrizik ikustia. Eta egitze da, zazta lagoen igual IP holan superhandirik edo danak zoratzeko iragarpenen batu da beste, baina, ostras, joku oso berezizek batu da beste. Hori da. Eta ustot ez dola epatu, baina The Alters hau aurten estreneko da printzipioz, kasu honetan PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako. Xboxena atzien izten dugu, eta holan harinari beste albiste txikitsuet ekartzen dugu, eta gero aste honetako eduki nagusire pasetan gara. Darok espero gendun, oin urte piloa Nvidian filtrazioetan agertu zen, baina azkenik iztatu du PlayStationek. Ghost of Tsushima PC-era alduko da, maiatzaren 16 ikusko dugu Director's Cut edo zuzendari zen bertsio berezizegaz. Eta zelan ez, PlayStationeko joku honen hobetutako bertsio izango da PC-erako, hainbat hobekuntza jasoko deuz batez bat grafikoan. Baina izan behar da Director's Cut honek edukidanak batuko da bezala, iki irlako espantzinoa, gero erronka kooperatiboak iko deuz, baita borrokak PvP borrokak bai. Orduen, espaduzun ezagutzen da, mongoliarrak Japonien baditzen bien edo saiatu ziren garaizen girotute dauen samuraizen bideojoku bet. Hori, ez da, samurai bat izango gara, baina aldi berien begero ninjan eta kutsu eukiko dugu lebe bai, edo mekanikak eta abilezizek lortuko dugu zela esan leke bai. Grafikoki oso joku potentie, ganera hau berez PlayStation posteko bertsinoa da, izan dugun ez, ondino grafiko bi hauekaz. Eta, orokorrien nahiko balorazio hona jaso bazen, askok, Assassin's Creed eta alako mundu irekiko bideojokuk azalderatzen dabe. Baina, jolasteko asko, ganera, port hau Nixxes Software arduratuko da porta eitzi ez. Berez PlayStationek erosi ban estudizo bat da, portak eitzeko, PC-erako portak eitzeko, orduen berez ibilbideo soluzio idekie, oin adibidez bat aipatzearen lehenengo Tomb Raiderren reinizioatik jaso genduen uste 2013ko lehenengo Tomb Raider horren PC-ko bertsio haurekin bien, oso ondo funtzionetan mana, edozein PC mugitzeko gaizana, eta ordutik ona lan bikainen dabela aipatu behar da, PlayStationeko joku batzuk portia da bez PC-era, eta behintzet emoten dugu, hone dizker, azikera batetik
nahiko port ona jasoko dugu, ez? Hori da askotan PC-ko jokalarizek eskatu izan dutxagune PlayStationeri. Bai, eta bildur handia izaten duguna askotan. Bai, zalantzari barik. Nik gozu Tsushima PlayStation bostean probatu nun, baina bueno, ondo zen jolaza, baina ni ez ninduen asko komentzitu, ez naizelako oso samurai eta japoniar zalea, baina bastante jolaz, itxura ona zauken. Bai, ni horregatik eragartzen azkenien, igual beste girotzi bategaz esengo basan, esango neke, itxura ona deko, baina ez to jolaztu gure. Justo samurai zikaz eta holan nahiko aro garrantzitsu baten izan da ganera, eta historizen askok ez dakiguna, ez? Mongoliarrak horraino heldu zirela, oso interesgarra segiz izan. Ia zelan urtetan dan PC-ko portau eta maiatzak 16 probetako aukeri dugu. Bueno, edukira pasatzen gea, zoritxarrez eduki egin behar dago aste honetan, baina ulertuko ez dute zeatidan. Analizia. Ostiralien zoritxarreko albizti ezagutu genuen, Akira Toriyama Dragoi Bolaren mangaka da sortzaile zendu zela iragarri zuten Japoniatik, ostiralien jakin du, baina berez Akira martxoaren batien hil zan, buruko isuri larri baten ondorioz, 78 urte eukinje. Euskaldunok horren ondo ezagutzen dugu zen lanak itxitxe joan zaigu Toriyama, gaztetatik lan eitzen hasi zan, eta espan atsedenik hartzeko denbora askorik hartu negiz izan, Dragoi Bola ezagutzen dugu danok, Dr. Slump doktorie bebai, ez, bere anime edo manga ezagunen moduen. Baina gaur egun badibidez Dragoi Bolagaz lanien jarraitzen ban, Daima anime barrize iragarri bien oin gitxi, eta bertan laguntzen ibili da, ez, hau sortzen. Eta egize da, Game Erauntzia bideojokoi buruzko saio dala, eta Toriyama berez mangaka badala, baina askok, igual ez da jakingo, Toriyamak bideojoko mundu honetara egindako ekarpenak ikaragarrizek izan dira. Askorik jakin barik, Dragoi Bolaren bideojokuetan ibili dala pentseleik ez da bela beste askorik egin. Baina ez da egize, bere eskutik jaso dugu Dragon Quest, Chrono Trigger edo Blue Dragon bezalako titulu handizek. Bai, ez dira, ez da, edo nolako tituluak ez dira, Ez dire, ez batez be Dragon Quest, azken finien. Bai. Igual mendebaldien, eukidego arrakasti ez horren beste, baina Japonian gero komentiko dugu benetan zelako arrakasti eukidaben saga handize dela. Eta honetan, babiltzizan batez be diseinatzaile lanak egiten, ez? Pertsonaizen edo monstruoan sorkuntzaz arduratuz, eta bestelako laguntzak eskaintxe bai, eta beste gauzatxu batzuk egin bai, ez da. Hori dela eta saio honetan Akira Toriyama omentzeko erreportaje berezitxue presten nahi izan dugu. Dragoi Bolagaz, Slump doktoriegaz, batera askertu bier dutxagu zen bideojokuek gora ipatzeko. Azteko, Dragoi Bola ipatu behar dugu zelan ez, nik uste dut bideojoku zale asko eta asko Dragoi Bolagaz hasi garela bideojokuen munduen. Batez be, sagunenak ez da, beti ukiduguz Dragoi Bola Budokai, Tenkaichi Budokai, gaur egun Xenoverse edo Karta Joku Heroes, Kakarot RPG. Hainbat eta hainbat bideojoku jaso dugu Dragoi Bolanak, segurunik danak, aldugu zen danak aipatu ezkero baten bat astute geratuko zan, oso ezagun izan delako edo horren beste oslako besterik parik. Nik neuk, azken urtietan gehien guztiatena aipat nabarmendu gurekonek, Fighters edo Fighter Z, Nikola daitzen ditutzat, baina berez Fighters da izena. Dela, Bandai Namcok eta Arc System Worksek sortu bien borroka jokue, berez 2017 kaleratu zena, eta aukidaben arrakastigaz gaur egun eguneraketak jasotzen jarratzen da bezena, ez? Oin astebete bi jasoban rollback netcode eguneraketa handize horren beste denporaz zain egon ostian. Ez da aldu igual sale askok espero bien moduen, baina bentset, argita garbi dau, azken urtitako Dragoi Bolan bideojokurik politxinetakoa eta handizinetakoa izan dela. Alan dabe, hori, 80ko hamarkadatik gabiz Son Gokun bideojokuekaz, zelan ez Super Nintendo jaso gendu zen, Super Butoden, Hyper Dimension, PlayStationeko askok oso ondo gogoratzen daben, baina horren ona aztan Final Bout. Danetari jaso dugu eta batez be borrokan arlotik, ez? Baina Dragoi Bola bideojokuetan borrokak baino eskoz gizago izan dira, danetariko generoak ikutu dabez Son Goku eta lagunek,
Eta egiz izan, JRPG edo beat'em-up, edo rolesko online joku masiboak, lehen aipatu dugu zen karta jokuek, eta egiz izan, nire gogokoenak genero honen barruen sartzen dire. Aipatu behar dut oso berezizia dana, bat niritzako, Dragoi Bola Goku egito den ditzen dan bideojokuet, 1985 Game Boysen kaleratu zen JRPG txuet, berez ona inoz ezan aldu, baina nik alako Game Boyko kartutxo pirata batien jolastu nebana japoniraz, ezer ulertu barik, gara oso mekanika berezizekaz, hau bai dela gatzasa asaltzeko, berez, mapi esploretako alako bidimentsioko scroll bategaz ibilko gara egaz, eta ez zaiz aiesten, eta bar, puzzle, oso oinarrizko puzzle batzu gain ditzen. Baina gero borrokan sartzerakoan, sartuko gara bi fasetan banatuta dauen borroka mota batzutan, lehenengo alako prestakuntza bat etxen dugu gure pertsona izegaz, eraso motak aukeratute, ukabilkadak edo kamehamiek, eta alako, zerrenda batetik hainbat eraso aukeratzen dugu, eta gero, olako mapa moduko batetik ibilko gara bueltaka gure pertsona izegaz, eraso horrek erabiltzen, txanda hori edo aukeratu guzen eraso horrek erabili arte, bukatu arte da erabili arte. Horren oso joku berezizek, gaur egun, ez dela tan ontzat, baina niri bentsetu metan benetan maitxe minduzten da, eta osorik pasetie lortu nebana asko kosteta. Horre... Lander, estainu galdetzen zu, ea tablerona altzan, ze berak horretan jokatu zula baitara japoneraz. Hori da, tableroa zala-zaleke, horako mapatxo moduko bat, bertan ibiltzen ginena bueltaka. Baina bai, hori ze da. Oso mitikoa da, nitzat bentset, beretan berezize da hor betik ikotena bizotzien, ez? Horretaz aparte, hainbat eta hainbat eukidoguz, borrokatetik kanpo gondizenak, Attack of the Science JRPG aventurie, Legacy of Goku, Sagie, alako Zelda moduko jokuk zirenak Game Boy Advance-erako, Advance Adventures, Dragoi Bola Z aipatzen dugu beti, baina Dragoi Bola originaleko bideojoku egon dire eta oso onak. Eta, etorkizunera begire badakigu Son Gokun bideojokuek jasoko guzla hainbat eta hainbat egongo dire, batez behoin, Toriyama Juan Jakule komenteta. Eta horrengoa izango da, segurenik, Tenkaichi Budokain laugarren atala, Sparking Zero izenagaz estreneko dela, eta hainbat bider zaipatu dugune gure irratsaioan, ez? Baina esan dugune, Dragoi Bola baino askoz gizau da indeu Toriyamak bideojokuen arloan, eta garrantzitsuena segurenik Dragon Quest frankizize da. Hainbat eta hainbat joku zentsu honetan bebai, bai saga nagusikoak, ja 11 garantik doazela, saga nagusi zen, baina aparte tanetari jaso duguz, Builders edo Monsters azpizagak, Flyren abenturak manganimi aipatu biologo bebai, Euskaldunen artin oso mitikoa eta horrek bere bideojokuek jaso izen deuz. Dragon Quest benetan da horren arrakastatxue, batez be Japonian, estrenaldizek larun batetan izetia adostu biela Square Enixekoak, garai hartan Enixekoak, Nintendo gaz. Ze bestela umiek ez ziren klasera joaten, perretzen nien joku erosteko. Eta alako pasaga garrantzitsu behaz JRPG monduen, eta segurenik gaur egun, joku bakotxak alerten darnien bai lortzen da bez oso balorazio honak, eta jente pila mobitzie. Baina gize da, beste saga askok alboratu indabela, edo bentsete ez da bela lortu parera heltzi esango dugu zentsu baten. Baina bere gara izen, beti izen da, Dragon Quest kriston jokuek, oso onak orokorrien danak, eta benetan maitatzekoak. Toriyama sartu zen saga honen barruen mustroak diseinetan lehenengo eta ben, gero pertsonaize nagusizek eta dana bere esku jongo ziren. Portada asko ikusten badugu zen, Son Goku, Son Gohan eta bar ikusko duguz jantzi, eroizen jantzi media erdiaroko jantzizekaz eta barrez. Baina garrantzitsuena segurenik Toriyamak slime edo limo mustroa sortu baneko historizea, ezta? Dragon Questeko zuzendari nagusize, beraino joan, eskazen, ez? Mustroren bat edo beste sortzeko, batez bere diseinuek hartunde eta ia zer albano betu. Eta berak emontxon, balako slime moduko bat, batala, ez? RPG jokuetako mustroa mitikoa, balako gelatina moduko bat, ez? Beste riparik. Eta eskatutzen Toriyamari horreri buelta bat emoteko. Da Toriyamak sortu ban, hortik abiatute, olako negar edo tanta moduko diseinu dekon mustortxu bet, begizekaz, beti barrezkagot esana, ez? Olako mustron askagarri bet, zozer politzen eta divertigarri zen lortu ban. Eta hori da, gaur egun, Dragon Questen maskoti dana, eta lekutanetan ikusten dugune. Japoniako edozen bideojoku dendatara junezkero, edo figuran dendatara,
mile slime ikusko dugu bertan, bere itxura da forma desberdinetan. Orduen, nabarmentzeko, Toriyamak zelako lan hona itzen ban, ze, tarok ezagutzen dugu Dragon Balla, manga anime eta bar, baina bere ilustrazioak, bere diseinuek eta bar, oso onak ziren, Toriyamak esku benetan bereziz eukitzen man honetan, eta horretaran hori bideratu eban Dragon Questeko monstro eta izakidanak sortzereko orduen, ez? Bera Toriyama Dragon Questen sali esan, eta beste bitxekiritzu bere inguruen, emaztiek nes kontsoliek enduen bierri zendotzen, ze antza nes Dragon Questen ordularra izartzen bazen, eta Dragon Balla marrastie astu itzen dakon, edo bentset horiko dugu historizek. Dragon Quest gehiago, bai. Galderatxoa, Dragon Questen marrasten hasi zenerako jada Dragon Balla marrasten zuen, edo sortu zaukan? Bai. Hortaz jada fama bat bazaukan. Hori da, tarinotik Slam Doktorie Japonian oso ezagun izan. Hamentxe bai, ez? Baina Japonian beste maila batera aldu izan da beti. Orduen bidie ja zitzeuki guan, ez? Gara honetarako. Vale. Toriyama joan daku, baina Dragon Questak jarraitzuko dabe. Egunotan jaso izin dugu, ez? Aipatzen duen Monsters, The Dark Prince, Switcherako, Eurretik Adventure of Dai, Flyren abenturetan oinarritutu egon zan bideo-jokua jaso gendun. Baina urrengoak ja iragartze dauz, Dragon Quest 12, The Flames of Fate, eta Dragon Quest 3 mitikoanan berregitie remake jasoko dugu, ondinotati ez dauz zehaztute, baina espero dugu atorren urtien edo asko jotametik bitera estrenetan dizen. Ez da nadala Toriyaman JRPG bakarra izen, ze beragaz sortu bien bebai Square Enixekoak, Chrono Trigger mitikoa, dala seguruenik JRPG klasikoan artien onena. Oso mekanika berezizekaz, batez historia aldetik, alako denboran bidaiak izango diren nagusi, eta hortik abiatute final eta bide alternatibo piloa sortzen jakuzen aurrien. Benetan merezi dauen jokuek, gaur egungo plataformetan jolasteko aukeri dauganera, alako port bat sortute dago, Steamen, kontsolatan eta bar. Orduen, inoz espauzen jolastu Chrono Triggerera asko merezi deu, gaur egun, grafiko aldetik apurre zahartute dauela pentsa dugun arren mekanika berezizekaz asko merezi dauen bideo-joku da. Eta kasu honetan, Toriyaman bitxikeri moduen bere agerpena aipatu behar dugu, aipatu dugu ez, denboran bideek egongo dizela, eta finalatako baten, Toriyama bere agertze zen, bere seme-alabari mezu bat zuzentzen ez, aipatzen zelan, bideo-jokuetan parte hartzen dabil, bitxuslako gauza, politzek sortzeko aukeri edukidoten. Orduen, beti geratuko daku Toriyaman alde, alai eta politxori, ze beti egon da bere sorkuntzatan oso sartunde, asko guztetan izin jakon parte hartzi, modu batera da bestera, Blue Dragon da epatu dugun beste bideo-jokutako bat, bertan behagartze zen Toribot itxuriegaz, ze bere burue mangatan eta jokuetan batzuetan olako robot itxurako pertsone baten bidez txertatzen eban. Eta alako guztetan beti dugu jentiri eskertzen bere lana, oso pertsona, oso estima altuen hartuniko pertsoni izen da, dano beste mangakak eta bar, beti aipatzen izan dazki usagonak bakarrik Toriyaman inguruen. Eta hori ze agurre moteko bertan, horren beste urtez lan etxin egon hostien, horren beste urtez bere lana jarraitzu hostien, agurre emon birotxago metik Toriyamari, eta atzeka betute egizizan. Orduen, amendeko guz, bere jokuek, mangak eta bar, bere lan asko osatzen jarraitzeko. Honela emango dio gaurko saioari amaiera, eskerrik asko Lander, eskerrik asko baitare txatean egon zaten guztioi eta entzule guztioi, eta, Toriyama jauna lurra goxo ertu zaitzala. Hurrengo aste arte. Ondo bile.